Ikasi ditzagun ipuinak! Behin batean, amonatxoa. Behin batean bazen amonatxo bat. Bakarrik bizi zen. Bere etxean amona josi eta josi egiten zuen. Negua zen eta kanpoan elurra zegoen. Egun batean leiho ondoan ari zen josten. Kristalean kolpe batzuk entzun zituen. Txori bat zen, hotzak zegoen eta etxean sartu nahi zuen. Amonak leihoa ireki zuen eta txoria sartu egin zen. Amonaren estufan berotzen zen eta ogi papurrak eta esnea jan zituen. Txoritxo, ez zaitez joan, geratu hemen. Horrela ez naiz bakarrik egongo. Esan zion amonatxoak. Txoria geratu egin zen. Baina udaberria etorri zen, eguzkia ederra eta loreak txoria egan kanpora joan zen. Amona negarrez geratu zen. Txoria atzera begiratu eta amona negarrez ikusi zuen. Orduan galdetu zion. Zergatik egiten duzu negar? Bakarrik geratzen naizelako. Horiek esan. Zure lorategian geratuko naiz eta zure sukaldean lo egingo dut. Eta beste txoriak zure etxera ekarriko ditut. Amonaren lorategia txoriz bete zen. Eta jendea guztia esaten zuen, amonaren lorategia da. Eta denak joaten ziren, txoria ikustera eta entzutera. Eta handik aurrera amora ezer gehiago bakarrik egoko. Hala bazan eta ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila mutiloako plazan.